Bueno, proiektu honen hasiera, esan dezagun, orain dela 3 bat urte edo, bueno, atzera egin behar dugu. Ana Toledok eta biok, Resurrezio Maria de Azkoaren Ardi Galdua, 2018an birargitaratu genuen, eta hortan ari ginela, Anak, hau da, benetan lan handiela egin duen personak, naiz eta hemen orain aurrian ez egon, Anak proposatu ziren, tesi egiten nahi zenean, topatu zituela liburuska batzuk, oso garbi autorean horrotez zuten etzekitenak, eta ia zergatik ez genion hori begiratziari hasten. Eta begiratu genuen da pentsatu genuen, bere interesa bazuela alde batetik liburuska horietan ispilatzen zelako neurri batian 19. mende erdialdeko 1878koa da lehenbiziko liburuska, Donostia, hau da, 6 urteko liberalian, demokratiko esaten dutenean, liberalek agindu zuten Donostia hartan, dotrina horrekin oso konforme etzegon persona batek euskeraz, idatzitako liburuskak ziren. Liburuskak pixkanaka eta aztertuta konturatu ginen, bere interesa gaur egun ere, 21. mendean ere, izan zezaketela alde batetik lekuko historikoa izateaz gain eta pentsamendu baten ispilu izateaz gain hizkeragatik. Oso adibide egokiak dira, hizkuntza aldakortasuna zer den ikusteko, ez? Birmingham autoreak pertsonaien bitartez ispilatzen du garai hortan Donostian euskeraz herri xeheak arrantzale eziele edo nola hitz egiten zuen, ez? Orduan, eta batez ere, ispilatzen du baitere, eta hau ez da horren ugaria gure literaturi idatzian, itanoa, ez? Itanoa gizasemeen artean, emakumezko pertsonaien bat edo beste ere badago, baina emakumeek beti zuka edo behorika egiten diote jaunari. Orduan, erregistroen, garai hartako erregistroen erakusgarria ere bada. Orduan, merezi zuela uste genuen, eta horregatik egin genion lanari. 5 autu dira, 5 elkarrizketa moduko, iai antzerki zatiak edo ematen dute, ez dira bertso papera, ze garai hartan, igual normalena izango zen bertso paperen bitartez edo aritzea hauek ez dira alako. Baina, ahozkotasunetik ere nahiko gertu daude, ze pertsonaiek bere artean hitz egiten dute, ez, bere gauzez eta barrez. Orduan, esaten nuen bezala, 5 autu dira, 5 elkarrizketa, herrixeak bere artean izandako elkarrizketen ispilu, eta, Donostiako euskerak, zer dakinik, adibiden bat jartzeagatik, zatitxo bat irakorri dut, motxa, laburra, Teresiak esaten duen, ez? Esaten du. Bestelakoa zaude zure bisiguarekin, isilik zaude eta jakingo dezu. Gaur goizean, libra bat gatuarrai merkatzen, hau da, regateatzen esango nukela, merkatzen egoela arrandegian, agertu zan Don Pablo, gizaseme katoliko zurekin Ingelatierrara joan zan ura, eta nola ezagutu ninduen, orain 15 egun, zure etxean sartu nintzenean, ikatz pixka baten bila, esan zion pixonera bati. Neri emateko bere zestuan zekan bisigu handiena eta mantzitan, eta horra bisigorren historia non dezun. Hor, beste merkatu aditza eta pixonera hitza ere horra aipatzen ditu edo erabiltzen ditu Teresiak, ez? Eta, ahotsak .eusen ere hitz hau ez genakien oso ondo sartzen, hiztegietan ez dugu ikusi, eta ahotsak .eusen persona batek erabiltzen du, ez? Hola, oso arrantzale giroko lexikoa ere hemen ere ikus daiteke. Orduan, gaurko ikuspegi badu bere interesa, ez? Edizio lanien saiatu gea dana oengo euskaran estandarraren arabera ez ematen. Ez idazten ze galduko zuen hain zuzen ere pertsona bien hizketako modua, ez? Eta pentsatu genuen, nolabait esan, baita ez egokitzea neurri batian, ze akatsaretare desente daude, estandarizatu gabeko ortografia bat erabiltzen ari da idazlea, ez da? Hori nabaitzen da, ez dago irizpide bakarrik, H erabiltzen du, hori ere, nik uste aipatzeko dela, ez bakarrik maileguzko hitzetan, baizik eta bestela euskal hitzetan ere H erabiltzen du, U eta B erabiltzen ditu eta barta hor, ordena pixka jarri dugu, baina altzeleik eutsi nahian pertsonaien benetako hizkeraren ahoskerara edo ahoskeraren antzekoa izan ditekena. Kontuan hartu behar da, autu hauek noiz argitaratu ziren, ezta? Esan dudan bezala,
6 urteko liberalian argitaratuak dira, eta, bueno, biztan da nola irizpide politiko hoien oso zalietzen izango Bermingan jauna, bueno, bai honan argitaratu zituen, 5 bakarka, naiz eta hemen guztiak batian bildu ditugun. Egoera politikoa, esaten izan bezala, etzen, liberalismoa zen nagusi, ezkontza zibila promulgatu nahi zuten, libertad de culto behar horrela jartzen du testuan, eta, pentsamendu kataliko, estu batetik, etzune ondo ikusi hori Berminganek, eta, justu, horretaz konbentzitzeko jendexeari ikusarazteko ze arrisku zetorren, baldin eta ideia horiek hemen zabaltzen baldin baziren, da salvajeak eta ez da gizerta, sekulakoak egingo protestanteek eta libereta horregatik egiten ditu testuak, ez? Jende xiaren gana iristeko eta arrisko horietaz ohartarazteko edo. Beste kontu interesgarri bat ere badago, edizionen atzien eta da argitzea, gure ustez behingoz argitzea, autorea nor duten, egilea nor duten liburuskok, ez? Liburuska hauek aipatzen direnean, Jon Bilbaoren eusko bibliografia arte, autore ez ezaguntza jotzen da, ez baitaude sinatuta, ez da? Baina, alde batetik, Thomas Bermingan semiak eskatu zuen berriz argitaratzeko, liburu hauek hor interes bat bazegoen, beak editatu zituen, bizan da, beak ordaindu zuen zer edizio, atiak esan dute, Joakinek. Eta orduan, aipatu izan zen baitere, jauregi apaiz bat ote zen egilea. Baina, guk hemen, xeeki konparatu ditugu jauregirena den liburu bat, eta hemen argitaratzen ditugun 5, eta konparazioak argi uzten du, ezinezkoa dela persona beak 6 eginak izatea. 5 bai, biztan da persona beak direla, baina beste ez orduan, hor datu batzuk badaude, bai lexikoaren aldetik, bai idazkaren aldetik, bai estiloaren aldetik, bai grafian aldetik, eta ondorioa, gure ustez garbia da, liburu hauen egilea Joakin Bermingan donostiarra da.